Adaskan, autonomo bezala hasi nintzen, 84 inguru. Baina gero plantilla esatu nintzen 88an. Ni hasi nintzen Adaskan 2009an, ekainean hasi nintzen. Eta aritzen ginen konservazioan de carreteras. Gure lana zen kuneta garbitzea eta belarra moztea, basura biltzia holkonara, konservazioan de carreteras. Gure enpresak ikentzun UTE Donostia aldean zan lana, eta gero baldin baginun hortikan aparte orduk do lo que sea, pues bertze lekutan eraitzen ginen. Guia ditzen ginen ateizela konkursora, lan hori, 4 urtetik atitzen zen bezala, eta ja aditu ginen izan bartzela aldaketa bat. Bertze bi enpresa berri sartzen zirela UTE horretan. Eta guia inginen bilera bat gure nagusiarekin, 15 egun lehenago abisatu batxun zaldaketak heldu ziren, eta azaroak batin akautu zen asuntua. Pues nervioso zertat ja akautu zen, ni banikun 6 urte enpresan, mion bazen dia bazitun egin 20 urte. Pensatu horren bertze urte zaude enpresa batin, eta ja badakizu akautzen dela egun horretan harremana, eta hasten dela bertze enpresa batin, eta ez dakizu nondik nora jo behar duzen. Gu azaroak batin akautu ginelikan, hasi ginelikan, akautu zelikan gure harreman adaskakin, eta txibarra ginula UTE Donostia aldeakin, guian ginelikan arat, erran ez gaituzten ameituan. Orduan, hasi ginen gauzak muitzen sindikatu elakin juntatu ginelikan, hasi ginen gauzak muitzen, eta parora errantzutelikan jotzeko, guian ginen parora, eta ez gaituzten rekonozitzen, ginula subsidioa kobratzeko aukerari, zertaz, ez zuten holko kasurik, ez zuten eurek behin ere ikusi. Guan aterrizatu ginelikanan, gure kabuz ez dugu jauz egiten, azkenin zuekin hasi ginelikan, telefono, izu eura, izu arat, eta zuek muitzen zinuten dena. Eta gero, Xabierre epaiketan asuntoa eta hori prestatu ginen, haietu ziren epaiketak zandu ziren labombaz eta ziren gogorrak, ziren epaiketa gogorrak zandu ziren. Xabierre kriston lana ikus ginen nintzula epaiketatan, eta gero hasi ziren sententziak agertzen, orduan ja aldatu zen dena, ez? Erran naizun behar ginula dena akuten, erabaki firme bat zen hori. Eta guretzat, ikusita gero zuek ze borroka eta ze bilera teken zinituzten, hasi zaigun pixkot argi bat idekitzen. Ez ginen ikusten indemnizazione bat zamar ginula, ikusten ginen igual lanpostu ere zaten alginula. Gure helburua zen lanpostua zaten, guk ez ginen dirua nahi ginen lanpostua eta zuek bidea horretan joan zineten borruzin, orduan. Gu pentsatzen dugu lanin hasi behar dugula. Segun nola joan diren bilerak eta gauzak ikusten duguna da lanin hasi behar dela, orduan guretzat kriston garaipena. Eta sindikatuak, ikus dugun bileratan sindikatuak zelana egin duen, bai diputazionekin eta bai UTEkin solasten, guretzat izan du da, ikusgarria izan du da bai. Nik egia esateko ez nintzen afiliatua inulere, eta beti pentsatzen duguna dola, sindikatuak zertarako baliote dute. Gu pentsatzen gerunak garai batean. Sindikatuak hori kobratu eta ez. Orain ikusi dut egiz elak, gure kasun elak lana asko egin duela, lana hona egin duela. Eta ezkeketu beharra daukatu izin. Bai, eta garantizatzen gaitu, lanpostu normalin finko bat, eta ez duzula ibilbar beldurka, noiz galtzen duten enpresak lan hori, noiz galtzen, ez badakizu baduzula lanpostu hori, hor zaudela eta lan egin. Ez nago erretirua pentsatzen, egia esan ez dut. Nahi dut erretirua, baina orain bertan hasi lanean. Ospatuko du.